eta gaur izalan. Eta, gutxi gora bera, 2002 delegatu pasatu dira jardunaldi hauetan. Guretzat oso importantea da, eta guretzat oso importantea zuekin konpartitzea helburu bat, eta osnarketa bat. Elak, argi eta garbi esan behar dio euskal gizarteari, eta euskal langileriari, prestatua dagoela, sindikatua prestatua dagoela, bere baliabide guztiekin, baliabide giza baliabideak eta baliabide ekonomikoak aurre egiteko pairatzen dugun prekarietatea. Guk daukagu borondate hori eta egin nahi dugu. Hori esaten dugunean, hitz egiten ari gara erresistentzia hutsaz. Instrumento guztiz beharrezkoa delako, aurrera eramateko erronka hori. Momentu honetan ela pentsatzen du, prekarietatea da altxoro bat enpresarientzat, administrazioentzat, mundu kooperatiboarentzat, jende guztien horrentzat, eta altxor bat izaten bada, altxor horren kontra, antolakuntza, eta borroka egin behar dugula. Egia da, koiuntura honetan, hazkunde ekonomikoa hemen dagoela, eta egia da ere, enpresen etekinak hasten direla, eta batez ere kontratu berriak oso miserableak direla. Eta guk esaten duguna da, krisia guretzat ez dela pasatu. Krisia gure lan baldintzetan da dago eta guretzat onartezatena. Eta ela dago oso kezkatuta gobernuen jarrerarekin eta patronalaren jarrerarekin. Ez batak, ez besteak, ez dutenari benetako negoziazio bat egitea. Gobernuek, esate baterako Eusko Jaurlaritzak esaten du soldatak igo behar direla, baina beren esparrutan, ez da inolako borondaterik negoziazio sendo bat aurrera emateko, eta bere esparrutan ere, lizitazioak egiterakoan, lizitazioek lehenesten dute prezioa, eta haiek guk baino beto dakite, horren atzean dagoena da, miseria laborala. Eta patronala hau egiteko laguntza izugarria dauka Eusko Jaurlaritzan, patronalak ez du ikusi nahi sindikatua. Patronalak nahi du banan-banan estabilitatzea, eta hori lortzen badu, patronalak noski langileria, langileok galduko dugu. Digo que hay razones